Kaixo! Aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Abenduan, Euskaditik atzerrira bidalitako ondasunen esportazioa 2,6 hasi zen. 4 hilabetez behera ibili ondoren. Ondasun energetikoen bultzadari esker. Hobekuntza horrek 2025ean metatutako uzkurdura 3,6 murriztu zuen. Eta ondasun ez energetikoek 1,6 bakarrik egin zuten atzera. Bestalde, turismoen matrikulazioak ondo hasi du urtea. Urtarrilean, ia 2.400 ibilgailu matrikulatu ziren Euskadin. Duela urtebete baino 2,5 gehiago. Ibilbidea pizkanaka hobetzen ari da, baina oraindik ez dira pandemiaren aurreko mailak berreskuratu. Azkenik, urtarrilean, 464.000 pertsonatik gora bidaiatu zuten Euskadiko aireportuetatik. Aurreko urteko urtarrilaren aldean 12,4 gehiago. Hau, urtarril baterako, inoiz erregistraturiko daturik onena da. Hurrengora arte!